Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez, gure pekatuak, misterio santua behar bezala ospatu behar izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zantzua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzala. Egin dezagun otoitz, jainko hau guztiguna, Kristo Kristuaren izaera berria eman diguzu Pasko sakramentuaren bidez. Egizu gizaki zaharraren jokabideak alde batera utzirik, gizaki berriaren egokionez bizi gaitezela. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko errege bizi baitan gizaldi eta gizaldietan. Apostoluen eginetatik. Egun haietan, Estebanek, graziaz eta indarrez beterik, mirari eta ezaugarri handiak egiten zituen herriaren aurrean. Askatuena deritzan sinagogo batzuk, jatorriz Zirene, Alejandria, Zirizia eta Asiakoak zirenak eztabaidan hasi ziren Estebanekin, baina ezin erantzun zioten haren jakinduriari eta haren hitzaren indarrari. Orduan, erosi egin zituzten norbaitzuk, honela salatuko zutenak. Birauak esaten entzun dugu Moisesen eta jangoikoaren kontra. Nahasi zituzten herria, zaharrak eta idazkariak, eta Esteban hartu eta batzarrera eraman zuten. Gezurrezko testiguak ekarri zituzten, honela ziotenak. Gizon hau ez da isiltzen jauretxearen eta legearen kontra. Geurok entzun diogu esaten, Nazareteko Jesus horrek jauretxea suntsituko duela, eta Moisesek guri emandako ohiturak aldatuko dituela. Batzarren nagusiko guztiak begiratu zioten Estebani, eta honen aurpegia, aingeru aurpegia iruditu zitzaien. Jaunak esana. Erantzun salmoa, doatsu jaunaren legean dabiltzana. Haundiek eseritan ere aurka diarreten arren, ari da morroi hau zuk ezarriak gogo ematen. Doatsu jaunaren legean dabiltzanak. Zuk otseginan eretzat atsegin, zuk ezarriak dituta aurkari. Doatsu jaunaren legean dabiltzanak. Jauna zuekin, Jesu Kristoren evangelioa San Juanen liburutik. Aldi hartan, beste itsasertzean gelditutakoak ohartu ziren, han ez zegoela txalupa bat besterik, eta Jesus ez zela ikasleekin batera utzira igo, baizik bakarrik joan zirela hauek. Bitartean ontzi batzuk etorri ziren Tiberiadestik jaunak eskerropeitza eginik, ogia jatera eman ziren toki ingurura. Jendeak Jesus eta haren ikasleak han ez zeudela ikusi zuenean, ontzietara igo eta Kafarnauma joan ziren Jesusen bila. Itsasoaz beste aldean aurkitu zutenean, honela esan zioten, Maixu, noiz etorri zera honera. Jesusek erantzun zien, egiaz diozuet, nire bila zabiltzate, ez noski ezaugarriak ikusi dituzuelako, baizik ogia jartu zuelako eta ase zeratelako. Egizuela ez ondatzen janariagatik, baizik betiko bizitzaraino irauten duenarengatik, gizonaren semeak emango dizuenarengatik. Honi egin baitio jainko aitak bere etormena. Haiek orduan esan zioten, zertan ari behar dugu jagoikoak nahi duena egiteko. Jesusek erantzun, hau da
jagoikoak nahi duen ekintza, sinitz dezaiozuela berak bidali duenari, jaunak esana. Jesus askotan ikusten dugu, goseak zegoenari jana ematen, behin baino gehiagotan are gehiago, talde handi bat berarekin zegoen batean, eta bat ere herririk inguruan ez, esaten dugu, evangelistak 5.000 bat egon zeudela, eta berak esan zuen bai, joan daitezela, esan apostoluek esan zuen bai, esan zuen bai joan daitezela, eta berak esan zuen ez, goseak daude, eta Jesus kupituta zegoen goseak zaudelako, eta zitzituen hola despatxatu nahi, eta hien jaten eman zien. Guri ere, erakutsi zigu Jesusek, errokizko ekintzen artean, miserikodiazko ekintzen artean, lehenengoa dela goseak dagoenari jaten ematean. Horiek denak erakutsi zizkigu Jesusek. Horregatik, garbi eukidean dugu, Jesusentzako oso importantea dela mundu ontako janaria, premian dagoenari jaten ematea, ez inor goseak egotea. Ejemplu edara jartzen digu baitare Jesusek, Epulon aberatsa eta Lazaro pobrearena. Batek sekuleko bankateak egiten zituen eta besteak gustora jango zituen bere maitik erotzen ziren apurrak eta oide ez zion eman nahi Epulon aberatsak. Horrekin, Jesusek ulertarazi nahi dugu kristauentzako exigentzia bat dela konpartitzea besteekin, gutxiago dutenekin, ezinbestekoa dena ere ez dutenekin. Kontxeradaz bat Jesusek argi eta garbi utzi nahi izan diguna. Baina bere erakutsietan ez dugu bakarra mundu ontako ogiaz hitz egiten. Ez dugu bakarra gose materialaz hitz egiten. Baita ere zeruko ogia aipatzen dugu. Baita ere gure egarri espirituala behin eta berriz aipatzen dizkigu Jesusek. Horregatik, bi dimentsioiek ezinbestekoak ditugu kristau erlijioan. Eta gaurkoan, esaten dugu, egizuenan ez ondatzen den janariagatik, baizik betiko bizitzaraino irauten duenagatik. Nolabait ere, eukaristia modu horrendikan figura bat bezala, irudi bat bezala, aipatzen die gero uler dezaten bere ikasleek zertaz ari zen hori esan zuenean. Baina, behin baino gehiagotan aratzen zaigu ideia hori Jesusek esatu baitugu, ez dezagula bakarra gauza materialetan jarri gure bihotz guztia, gauza material horiek pasatzen baitire mundu ontako bakarra balio baitute, eta askotan ez da bizitza osorako ere ez. Horregatik, Jesusek hitz egiten digu betiko biziaz. Zeruan eukidean dugu altxoraz, zeruko ogiaz. Guk egarria erabat kentzen duen ur espiritual hartaz. Jesusek garbi utzi dugu gure animaren premia hori berak baita ere asetu nahi dugula. Ez gara da materia hutsa eta horregatik beste gure dimentsio espiritual hori, gure betireko bizi hori ere ekartzera datorren da. Eta egin izagun horren gure eskaineak. Eskatuko dugu, gaurko meza santuan bereziki gaixorik dauden guztien alde jagoikoak indarra eman dezaien eskadezaien jaunari. Kontutan izango ditugu baitere gure hildakoak. Gaurko meza santuan bereziki Aixo Altamira eta Julia Bilabona jaunak bere baita bantu eta handik gure alde egin dezaten eskadezaien jaunari. Entzuna eta ona, bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez.
gora bihotzak, eskerrak jakoiko gure jaunari. Egokila bai eta zuzen zu jaunari beti gure esmena baina gozautea Kristo gure Paskoa hile eta eskeikine izan dut honetan. Berau bere burua guretzat eskeitzen ari da beti, eta gure alde inoitz egiten zuen ondoan. Berau da opari bidotza, gehiago hilko ez dena, baizik betirako bizidena. Horregatik, Pasko pozez lemizka daude gizon emakume guztiak mundu zabalean. Zeruko indar eta inero guztiek ere, horregatik gure beti zure aintzaren goresmena kantatzen.
Ona hemen jangoikoaren bilbo osa, ona munduko bekatuak entzen duena, zoriontsuak jaunaren behiranituak. onotoituz. Jainkoan guztidun beti egoa, betiko bizitako sortu behituzu Kristoren biztueran, ugaritzazu gugan, Pasko sakramentuaren fruituak, eta isun gure bihotzera, janari saldagarri horren indarra, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bere ikazaitzetela jainko guztiadunak, aitak eta semeak, eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren batean.